Eta zela tresnak erabiltzen ziren beko zuen? Lehenengo eta behin laratzue, ezke egiteko, ezta? Laratzue, sekuruzun duen alturen, dekute un gantxo bat, katea luze bat, lodie, zera berotu iten zen, dekute un gantxo bat, eta mailak, katean mailak iziten zian eko handiek, eta altzatizin gora bat, edo bi, edo hiru. Eta gero treberea de hiruankako triangulo, eta ganean eukite duen, bilibile, hanganean lapiko eminteko. Egin zue eta haren azpire ekarri txingerrak, tenazakaz, eta palatxu betegaz, eta hor laratzun eske egiten zen, gehienetan, ure egoten zen beroa, falta ugarik. Non egoan ure eukiteko aukere urberoa antxe, edo gurbazen un garbitu, edo ropa batzuk garbitu, edo ume bak garbitu, edo dana dela handik hartzean zen ure, eta gero barri gota. Haigote zen beti bizirik. Eta gero, haken berazu iten bauen, edo iten zen kendu, edo iten zen gora altzau. Eta beratxoako zuen, txingerrak da zuon batein, eta ekarri aurrerantza txingerrak, edo zue, eta ipini ganean lapikoa, edo kasulea, edo sartena, edo dena dela. Eta taloak, talapareagaz, egiten zian taloak antxe zeren ganean, zen treberean ganean, treberearen xena.